Facebook eta Twitterren eta ESA eta NASA jarraitzen ditugu eta antzerako beste erakunde batzuk ere bai. Eta noski, zirkulu horretan hain sartuta gaudenez biharkoa, bihar goizeko 10:00 gertatuko dena ikaragarria iruditu zaigu. The Euskal Burro mission to the moon. Everything is ready at the European Space Corporation for the launch of the first mission of an equine to the moon. Bihar goizeko 10:00 entzun duzue, Euskal Astoa bidaliko dutelako espaziora, ilargira. Bai, ez da laika, ez da txakur bat, daigur da, Euskal Astoa, eta zehatzagoak esateko, razalpenean esan duena, Enkarterrietako astoa da, bihar goizeko 10:00 Guyana frantsesetik Enkarterrietara ilargira bidaliko dutena. Epa, Jose, astuak, hemen dauz? Dauz? Agarra, ikusten ega. Jose, ilargi eruan biharra hemen dago, asto maz? Hemen ezin salduta. Ilargi eruti hobe. Hemen ezin saldu? Laneak ez da falta egiten da. Ja. Eta etxetan eta otzien, asto bat, ebir, iru. Ja. Baina ikutzen zelaixe garbitzeko. Zu bagotzu zema gotzu? Asto sortzi. Sortzi? Sortzi bain. Eta zetako biltituzu? Hor, zelaixe garbitzeko honek beixe atzetxe jalitzen da honek. Ja. Eta beixe pasutako honek atzetik hain. Garbitzen da behar asko beixe jateztik honek jalitzen. Ja. Eta zelaixe garbiketako. Baina makinia dani zelik ebilitea. Ja. Asto ikanean joloa. Komen izaten da orduan? Bai hor, zarrabarri ustean gehitu egiten da. Ja. Eta astu janezko garbitu egiten da. Bueno, euran mantenimiento zea behuko edo ez dako eurak hoxe jaten dagoen hori? Nik uste gaine umek bi bare, baina ez da umek etxo baitera. Umeak ez da balio. Zertako ez da balio? Ez da diru ez da balio. Ja. Oin lan izala ez da gure nik ez da asto gira ustean. Oin kotxia bai, asto igaz. Ja. Da hola bai. Osa, zu geixia beukiteko asmoik ez da gotzu, sortzi da gotzu eta nahiko horrekin. Nahiko bai, amarro berdin nirko liak baina sortzi zen amarratzen antzak guta, terren asko eguta. Terren asko? Terren asko, da hor da nire bildi, zaila duzu hor. Ja. Gaur torri da hona, baina atzaldien bai esorrak urte bera. Euren kasa bildin dira? Ez, zerraru, astu ez da bihorra mongon leko baten egoten, astu beti joan egiten da. Hemen libre hori eskio, bergara egon lege egun baten. Bergara baina, bueno. Astu ibiltzeli, ez da izaten paradak ez da hartzen bihorren da beixen da moen. Horrek betik martxoa gertu dut di. Lehenago ezutuko zein garaixak astua beste erabilpen bat eukiten egin? Bai, gotzen bihiru astu dut zentxien, baina bat ez nieken goizin kalera eta beste garako ekarri eta beti okuputoa. Baina hori lari bapez, hori zelaixe garbiketik horrek. Eta oina, astoik ez zian, zelaixak eta zein horiak asko zikin jo? Ba, zikin jo, besta bihorrak epine gara. Bihorrak? Bihorrak eukio bako, durun bako bihorrak. Sortzi da gotzu, sortzi astoa gotzu, ikustet, arrasa diferente bai azta? Ba, koloa diferente, astu edit dana, baina koloa diferentik eta bai. Baina petitzen da batak amarantzak gula bestiak, haitxarantzak gula eta gula bai. Astoa zua zuen zinua daugen ape. Gasto beltza, motor zurizia, eta gula detaila batzu egitea, beste gu. Etxo kaso egitea, bai. Eta astua bestela zemuzko animali noblia astua, ez? Oso mantzu izaten da bai. Koine kristo bizimio dutzen da astuak, Lani bakioa kristo bizimio dutzen da bela. Lengueko kerra ba, ez? Lehen beti lanin da gehiago garra, ez nio astuak lako gotu zian beti lanien. Jaten emun bez, janez da muturra da pau.
ikusi osni bastuak mutura eta puta. Ez, bai, Adaukanak atzea fundako mutura eta puta, ez da geldik zioten da, beti jaten utzien ba. Eta ipeni, mozalo itza, mutura zarauta da. Holi zetzen bai. Ja, beti zeak horrati esan da, astolanak, ez da beti injarreko lanak eta... Beti lan itxarrenak aztu dendako dola, bai. Beste animali zuen, lanetako ase gokizena, ez? Ixepe bai, Ixepe bai. Ixepe beti lan nien. Lan eguen nien, beti lan nien. Hori bai. Orduan zogun da lan asko izan, zogun bapeste guen, orduan hartu egiten da lan asko izan. Da ixepe beti norbeagin bateaz. Goizien euren zabaldur lago, peruak india, goizien euren zabaldur zogun lan nien. Hemengo baserrean baina lan injo gaztuak. Asko, lehen asko. Baina goin, babes. Astuek, hori beste baserre, elorren duen da beste soltzi bat dugu. Algo astarra torrezen gurea, Eta honek orduan, hemen dauz, baina libreako, iko aldeitiko? Iko zabalduko goetan. Iko zabaldu. Erra itxitxau gara. Zegin dugu, egunean behin etortzen dira? Atzo torrezen goizien muntzelago eta gaur baina bestela irule hori institutortzen. Baina gure ati baltotzen dira errekan gaztatzen da nien. Eta egon kontu egiten da bizimua. Atzo hotzei dutzen da, txando betun torrezen, eta gaur bai, hotzei hotzin ikusten da, hileran torri soldagoen moen. Guztua behir hortxo, aloituta eta... Eta bihar zela izatu da? Putz, zan aztu eta... Zela? Putz, eta aztu goizo gotat etortzen dira, putz, auro nida. Eta elkarren artean ondo horregatzen dira? Elkar ezin ikusik ez dago iz? Ez lehena hori basa, baina ez txau hirtzen bizat. Zenbatean dauzkazu? Erosi baino lehen, abisu bat emanen izuke. Izutu egiten aldira tiro hotxa entzun da? Ez dira izutzen, baina biok akats txiki bat dute. Bai? Eta zein da ba akats hori? Ezin dutela elkar ikusi. Alkar ikusi ezin jaukela, baina itxu ezilako. Eroste dira eustari jarri orduan, jakeo, bidin zanen astu pastarako. Kontu ezaun egin zat, Ezari hola da, bai. Ezaun egin zat, kontu egin. Bueno, Tomas Zumalakarregi 18. mende bukaeran eta 19. mende lehenengo erdian bizi izan zen, eta bere bizitzan Fernando Amezketarraren garai berdinean bizi izan ziren, eta bere bizitza guztia izan zen ordura arte ezagutu zuen sistema, aintzin erregimena bezala ezagutzen duguna, eta Frantziako iraultzaren ondoren datorren sistema berria, sistema liberalaren arteko borroka baten barruan pasa zuen bere bizitza guztia. Fernando Amezketarrak ere antzeko zerbait. Ordura arte zegoen gizartea, oso markatua, erregeak zeukan botere guztia, lege desberdinak zeuzkaten privilegiatuak eta herrixeak, elizak sekulako garrantzia zeukan, eta Frantziako iraultzaren ondoren datorren sistema berriak elizak bere indar hori galtzen hasiko da, eta boteren banaketa edo sistema, gaur egungo sistemaren oinarriak orduan jarriko dira. Erregeak izan beharrean botere guztiak, izango da parlamentu bat, legeak egiteko, egongo da gobernu bat betearazteko, eta egongo dira epaileak. Eta aldaketa hortan harrapatu zuen bere bizitza guztian Tomas Zumalakarregi. Eta Fernando Amezketarra eta aitzatu zuen Eliza eta bere pasartietan askotan hartzen dira, errektoria eta ere indako jugadak, eta hor ikusten da ze garrantzia zeukan Elizak, eta Fernando Amezketarra nolabait izan daiteke, hori pertsonai bat Elizaren zirrikitua bilatzen ari dena, Elizaren pixua handi horren tartean bere onurak ateratzeko aukerak bilatzen ditu. Hemen ditugu Tomas Zumalakarregiren objektu pertsonalak, bere bizitzan Euskal Herri guztia menperatu izanagatik ere ez omen zuen aberasteko aprobetxatu, eta hau da utzi zuen guztia.
bere katalejo famatua, enbaixadore britainiarrak oparitutakoa, kanpainako idazmaia, bere dominak. Eta hemen berriz, bere familiaren hainbat objektu, hor azpikoa Pankrazia Ollo da, bere emaztea, eta bere emaztearen hainbat objektu. Diru boltsak adibidez, Fernando Amezketarrak segurazko horrelakoak erabiliko zituen. Diru askokin ez dakit, baina... Ez dakit diru askokin, baina gordetzeko korapilo bat egiten zuten, galtzetik antzeko horietan, eta gero dirua gorde. Karlistaren eszenategi nagusia Euskal Herria izan zen. Naiz eta Madrilgo tronua egon jokuan, Don Carlosek jarraitzaile gehienak Euskal Herrian izan zituen. Eta zergatik Euskal Herrian? Bai justu Don Carlosek gauzak bere hortan mantenduko zituela esan zuelako hasieratik. Eta bere hortan mantentzea hain justu zen 4 probintzietan zeuden foruak mantentzea. Espainia guztian legedi bat zegoen 4 probintzia hauetan ezik. Hemen dauzkatzue Arabakoa, Bizkaiakoa, Gipuzkoakoa eta Nafarroakoa. Fernando Amezketarrak legedi hau ezagutu zuen bere bizitzan. Eta legedi honen gainbehera, nolapait liberalismoak egin zuena izan zen legedi berezi hauekin bukatu. Gerra hasieran oso desorekatua izan zen. Karlistek ez zeukaten armarik edo erabiltzen zituzten altzituzten guztiak, ehizako fusilak, aurreko gerretan lapurtutako espatak, eta liberalak berriz Espainiako armada ziren. Karlisten alde oso militar gutxi jo zuten, tartean Tomas Zumalakarregi. Eta orduan Karlistek lehenengo lan garrantzitsuena izan zen armak lortzea, eta armak lortzeko etsaiari kentzea izan zen bere lan nagusia. Eta zalantzarik gabe Tomas Zumalakarregiren meritu nagusia izan zen hasieran hori nekazari talde sakabanatu batzuk armada batean bihurtzea. Eta grabatu britainiar honetan oso ongi ikusten da Don Carlos, Tomas Zumalakarregi eta el Estado Mayor edo ditzen dena. Azkenean armada bat bihurtu zuen, Espainiako armadaren aurka borrokatzeko haina eta askotan garaitzeko kapasa izan zena. Bitxia da, garai honetan, Fernando Amezketarraren eta Tomas Zumalakarregiren garaian, Gipuzkoan adibidez badakigu 180 gora zirela euskaldunak. Eta 180 gutxinez euskaldun elebakarrak, hau da, gaztelera ulertzen ez zutenak. Baina halare, bitxia bada ere, eta Don Carlosen jarraitzaile gehienak euskaldunak izan da ere, karlistek ez zuten dokumentu bat bera ere euskeraz argitaratu lehenengo karlistadan. Beraz, museoan dauzkagun euskerazko dokumentu guztiak liberalak argitaratutakoa dira. Tartean, hemen daukagun bertso paper hau, oso bitxia, britainiarrak Donostiara iritsitakoan, donostiar bertsolari batek botatakoak, edo hemen ikusten den gida hau, britainiar legionentzat egindako gida, non soldaduei kontatzen zitzaien ze aurkituko zuten hemen Euskal Herrian, ez baitzuten ezagutzen, eta azkenean hiztegitxo bat zeraman. Ingelesez, gazteleraz eta euskeraz. Esaten da, aipatzen dute zenbait historigilek, 1873 bukaeratik, karlistek menperatzen dutenean Euskal Herri guztia, hiriburuak ezik, noski, hiriburuak liberalen esku egongo dira, baina ia Euskal Herri guztia menperatzen dutenean, eta diputazioet strukturan oinarrituta, ia estatu bat sortuko dutela karlistek. Kode penal berezi bat egingo dute, korreo sistema bat ere bai, txamponak egingo dituzte Oñatin, Oñatiko unibertsitatea ere martxan jarriko dute eta hezkuntza ere bultzatuko dute, aduana sistema ere antolatu zuten, eta beraz nolapait estadu txiki baten estruktura lortu zuten. Karikatura hau Bartzelonako aldizkari batean agertutakoa da eta nolapait laburbiltzen du gerrareak suposatu zuena eta gerraren bukaera.
Hau da, si el famoso árbol de Guernica produce estos frutos, eta beraientzat frutuak dira karlistak eta paizak, eta procuremos que no vuelva a retoñar. Eta nolapait Espainiaren simboloa da aizkora duena, eta hau da Gernikako arbola, absolutismo, intolerancia eta fanatismo dira sustraiak euskaldunenak. Eta hain justu beste Espainiarekin batera dagoen zerra, kasu honetan, Kontxa Generala da, eta Kontxa Generala izan zen momentu hortan zen buruzagi nagusia, liberalen buruzagi nagusia, Bilboko setioa puskatu zuena, eta Bilbon irabazi zuena karlisten aurka, baina handikan hilabete gutxira zauritu eta hil egingo zuten Abarzuzako batallan. Baina nolapait adierazten du, foruak gerra bukatu zen eta noski foruak desagertarazi egin zituzten. Liberalen garaipenakin. Hori da, liberalen garaipenak ekarri zuen foruen desagerpena. Ondo, Mikel, eskerrik asko azalpen hauengatik danengatik, noa amnesketa aldera? Oso ondo, eskuminak Fernandoren ondorengoi. Tolosaldeko herrisa da Amezketa, Fernando Bengoetxea Altunaren, Fernando Amezketarraren sorlekua. 1774an jaixo eta 1823an hil zan, eta bere omenezko bilaldi bat be egin leke gaur egun, herri inguruan, Txindokipeian. Bueno, eta erronka, ondiokan pendienteak, baina hemen Amezketan ez du ingo. Han, hoxan. Txindoki aldera, aber ze barri da inguru honetan. Horbe, bera ondixo egin. Ose, prestatzen karrera mateako edo? Ez. Estela, ez dioz? Afizio zakarri, bai. Ja, korrika abitzen zan mendizan? Aztelua hilo eta mendijetxi, bai. Korrika abitzen zan? Oinez baino gehiago? Oinez gehiago. Oinez gehiago. Korrika noiz benka aldapa beran denen eta... Inertzia aprobetxatu, ez? Bai, da. Bueno, gero politia dago, Beia baino beia, hemen aizetxo egin da ondo goten da, ez? Pistona gero. Hemen goien bai, baina beran... Ean bero. Uda bizkor iritsi, horten neguik ez da uda bizkor horten. Bai. Eskerrik asko, jo. Epa. Estamos? Ondo. Ondo. Estamos begiroa goian? Erra. Ona, bai. Erra. Beia baino beia, ez? Bai. Bero, baino ona, Bai, ez? Ezin kejatu, Zora betik keja, txarra nien txarra, bestia nien bestia. Kriston udaberria egeta ite. Hombre, horten negui pizta. Nola ezian gaina baserritarrak ez tegu beia jaten eman behar, osea, gutxako beharra. Beste atuko problema geixo igual, baina. Seguro. Hemen gaudenak argi gaude. Nondi buelten duzu da? Aristain dugu, aristatik. Aristatik hilo eta mendik. Aristatik nondik gotzen da, Amezketatik o nondik? Mendik. Mendik. Aurreneko erregultan ezkerret hartzezu. Ja. Itezun, belaze hau hilo eta arista da hoi, ertza. Ja. Ertzetik hilotzen zea. Orduan itezu zirkularra. Eta hori zera, dozin indako modukoa edo pixka da arriskutsua, edo zera? Gukite balin badau, jatzen jakin dezake. Bai. Ez? Bueno, ez da egitzu gain guze. Bueno, Erki, eskerri asko. Ondo izan, Aio. Are you on holiday? No, I live in San Sebastian. Okay. So, but this is really beautiful. Okay, yes. You like the mountain? Yeah. Yes. But I didn't want to go up. So this side is more beautiful. Okay, bye bye. Bye bye.
Ja, zain examinostan. Nire ingles sofistikoan biharra ekibin dela txindokire egoten be. Horrea, odeixa, Ikusten da bat horrela. Ui, trumoia be bai. Jauen sotz. Iragarriak hau gainea. Iragarriak hau gorko ekaitza. Baina baitu ze bi aurpegi diferente, Hor, horako oreixa. Hemen berriz. Urdina. Nik uste dut. Estixan guztela, Tontorrera jaitzeko. Tontokix asko baik. Txesto jarten zen bago, baina ja behin hor aspira jau eskero. Nik uste dut nahikoa bizko horreteko moan egon izela eta gurenek gaur tontorra zapaldu eta bueltaitea etxea. Eba. No, trumoia bat horre, Bai, bat horrela. Zema falta mendigora? Bueno, segun ze ritmoa. Ordu erritxo bat, hola. Ordu erritxo bat? Bai, ez egio igual. Bueno, ondiban trumoia urrin Hola, dago, kamarakin ta junda, 40 minutu. Bai, za? Bueno, iritxiko nizela espero. Bueno. Zeu goitxik inozu bulta? Bai, bestate, tio. Bai, txumista, tio. Hemen txumistatik. Hemen ikustezun. Horti zuzen? Bai. Ja, hori gogorri zongo da. Bueno, deixente. Jode. Ez nien bentsatzen jendia horti joaten zanik? Oain igo barko du, bestela. Bai, 10 urte barru ja. Agur. Bueno, uste dut aurre buruan ekarren erronka aldaten dutela, Eta erronka izangoa buztidoi gaiakia aparkalekura. Hor da, txindoki azkenengo zehori bakere faltezat, baina hau, agura ilunketan editu ez dela, Bator. Hande, bagoien aldetik, Ikusten duzu, Aizkorri, Arloina, inguru hori dana zela duen. Eta, hoxe, erronka aldaketa gaur. Hemen txaber, gaintxo entatik zei ikusten dan, eta txindokiko tontorra urriman be hor txongoa. Etxa galar, neiko aleku biltzeko, zaixape bai, handaiaz. Eitu, ez dakit jortik aprezioko dan. Baina justo, Arloina azpixan, oinatin, itxuriako izugarrizko girela botaten. Zaparra galanta. Bueno, txindoki. Beste bate arte. Euria probatzi da, baina nik uste dut gure norabideatik larrei guztiak gaioko nizela kotxea. Bueno, gaurko bigarren erronka hau be gaindituta, moldatutako erronkia. Hasieran jarritako ez, baina guzti bai bueltaitea, kotxea. Lehenengoa zein izan, barren ja. Astuekin da Fernando Amezketarrekin zirikusiokan tontokizoa. Hori hurrengo bateako.